Eguna argitu baino lehen, egunero heltzen zaizkigun zelerosgaiekin gure postuak antolatzen hasten gara. Izan ere, Bizkaiko produktu freskuen erreferentea gara. Hori dela eta, gure lurraldeko toki guztietako bezeroak ditugu. Sorreratik hiriko jaki honenen elkargunentzat hartzen gaituzte. Prestigioa gure merkatuaren denaren parte da. Belonez belaun, merkatariek merkatua berritzen jarraitu du gure jarduerarekin batera. Gaur egun, jendeari merkatura etortzea gustatzen zaio. Eta erosketak egin, izan ere, hemen kalitate handiko eta era askotariko eskaintza dutela dakite. Horren, adierazgarri urtero jasotzen ditugu 2 milioi bizitak dira, eta gugan konfiantza duten profesionalak. Herribera aukeratu genuen hemeneko sistema bat bezala biltzen garelako guztion artean elkarlanean arituz. Bilbao nire aukera. Bilbao dendak, historio gehiago ezagutu gure webgunean.